Eneko, egunon. Egunon. Ongi etorri gure etxera. Eskerrik asko hau zer da, jatetxe bat edo lorategi bat, zer da? Gure etxea. Aizu zorionak. Eskerrik asko. Hiru izar, Bai. hirugarrena, 10 egun pasadia. Ez dakite bizitza asko aldatu zaizu. Ez, aldatu ez. Azkenien, egun hauetan normalien baino lan ugari jau, baina guk betiko bizitza jarraituten dugu egiten. Bezeruek zanju, etxien ongi etorri jemon, da gozatu beraiekin. Antzematen da esan egia, jende gehiago etortzen ari da edo ez? Bai, egun hauetan bai, heldu berriak gara maila hontara, baina egun hauetan egia esan, izan duen, movimendu guztiagatik eta berriak, bai, igartzen da egun hauetan. Aizu, ez dakit pasatzen zaizu, nola kanpoan eta jarri eta edo oiean pentsatzen, hirugarren izarra lortzen Bizkaian lehendabizikoa izan zea, baina duela urte bete bigarren izarra lortzen ere lehendabizikoa izan zinen, ez dakit gertatzen zaizu nola begiak itxi eta pentsatzea. Ez dakit, guk beti pentsakera berbera izan dugu, ezta? Gure eginkizuna beti dela bihar ondoitie, egunero motibatuta etortie, eta hortarako gu motibatzen gehien laguntzen gaituenak bezeroak dira, ezta? Oso exigenteak dira, guk ulertzen dugu eta gainera motibatu egiten gaitu. Orduan, beraz, ez dut gehiegi pentsatzen beste gauz guzti horietan, niretzako beti konsekuentziak dira. Orduan, guk buru belarri lanean jarraitu, egunetik egunera gauz txiki asko hobetzen ahalegintzen gara, eta gauz txiki asko guzti horiek gauz handi bat egiten dute, ezta? Eta urtero denboraldia bukatzen dugunean, baloratu egiten dugu, ezta? Eta ikusten ditugu beti, hemen hasi ginela eta pixkat egon garela, ez? Eta urtean pixka gehiago da, hori da gure helburua. Pixka gehiago, bai? Bai, beti alda, bai. Aizu, eta gau hori nolakoa izan zen, berezia ziur? Baina, kriston lanpetu eta nintzen azkenin nintzen gauze askoa sentera hobez, ez? Berezia bai, porque oso unkituta sentidu nintzen, da akordau nintzen pertsona guztixekaz, Azuermendi familiako pertsona guztixekaz. 30 inguru. Bai, eta, gero hainbat kasetari eta hainbat gauz, baina zoriontzu izan zen, baina azkarra eta pentsat buruan neukan gauz bakarra zen, etxera bueltatzea dan hori besarkada handi bat emoteko, ez da? Gau berezia baita ere beste bizkaitar batentzat, Álvaro Garrido ere saritu delako Michelin gitak, lehendabiziko izarre horrekin. Bai. Ez dakite, minan... Egunon nago, jatetxe. Eda gure bai. Bikaina, oso ondo. Eta zoriondu duzu, Álvaro, aukera izan duzu behakin izaiteko? Bai, noski bai.